Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Tutu tururururu, tutu tururururu. Asmatu behar duzu. Hona hemen asmakizuna, basoan bizi naiz, baina naiz zuaitza, ez jauna. Sendoa naiz, baina naiz arkaitza, ez jauna. Nor naizen ez dakizula, hor duzuta, erdi esan da. Orain bai, badakizu? Hasten naiz ba, bukatu jauna. Esantzazu? Hoixe, basa jauna. Euskal Herriko personaia indartsu bezain zintzoa, baina gaurko ipuinean ez da bat ere zintzo ibiliko gure basa jauna. Izan ere, gaurko ipuinea dugu basa jaun lapurra. Ipuin zaharra, ederra, eta ez oso laburra. Goxo eseri, hasiko gara eta. Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, min gainatera. Eta zuloan gorde, ni kontari, eta zu entzule. Pazen behin basa jaun lapurra, basoan bizi zena, herrian denek zekiten non bizi zen, denei gauzak falta zitzaizkien, izan ere oso apetatxua zen, oso kapritxosoa, zer ikusi, uraxe harrapatu. Baina ez ziren ausartzen bere etxera joaten gauzak eskatzera edo berriz lapurtzera. Alare, herrian bazen baserri txiki bat, eta baserri txiki hartan, bi anai arreba, Perutxo eta Argitxu, Argitxu eta Perutxo. Biak berdinak, bizkiak ziren, baina bata neska eta bestea mutila. Argitxu, neska buru argia zen, Perutxo berriz, nahiko motela, baina naiz eta desberdinak izan, oso ongi moldatzen ziren. Bazen jolas bat asko gustatzen zitzaiena, eta zen arropak trukatzea. Perutxok jazten zuen arrebaren gona, arrebaren alkandora, eta zapia, eta gure Argitxuk anaiaren kapelua, txapela, atorra edo, eta galtzak. Eta horrela kalean barrena ibili, eta inorketzien esaten, hori, arropa trukatuta zutenik edo. Ez ziren kontrolatu ere egiten, igualak baitziren. Bazuten arkumetxo bat, ipuina hasten den egunean, eta gabonetan jateko asmoa. Baina goiz batez, ara, basa jauna, isilik, basa jaun lapurra, haien baserdian sartu eta ras! Arkumea lapurtu etzien ba. Argitxu konturatu zenean, basa jaunaren etxera joango naiz. Perutxo, zu hemen geratu. Agian beharko zaitut, agian ez. Agian, denbora pixka bat tardatuko dut. Baina, ara, bihar goizerako, ezpana izitzuli, nere bila etorri, badakizu non bizi den. Ulertu duzu, Perutxo? Nora joan behar duzu? Espaldin banago bihar? Asa jaunaren... Asa jaunaren... etxera? Bai, ulertu duzu. Erresago jarriko dizut, begira. Nire eraztun bat emango dizut. Gorri koloreko jartzen bada, horrek esan nahiko du, ni arriskoan nagoela. Begiratu eraztuna, esnatu orduko. Bale, ulertu duzu? Venga, eutxi. Eta korrika joan zen, basa jaunaren etxera. Itxoin zuen eskutaturik, basa jaunak aldegin arte, eta etxean inorretzelakoan sartu zen, bilatu zuenan hemenka Argitxuk, aurkitu zuen arkumea, besarrakatu ere nere txikia, baina arkumearekin goxo zegoela. Halako batean, basa jauna agertuta hietatik heldu. Nor zara zuzeari zara nere etxean nere arkumea lapurtu nahi? Ez da zurea nirea da. Hemen ni naiz lapur bakarra. Eskuak lotu zizkion Argitxu gaixuari. Eta hasi zen, arro esaten, gainera ni, garai ezina naiz, inork ezin nau garaitu, inork ezin dit irabazi. Bai, egongo da moduren bat, baina noski ez didazu kontatuko, gainera ez zait interesatzen. Zer? Ez zaizula interesatzen? Ba, oso interesgarria da, esan zuen basa jaunak txoro. Badago modu bat,
igo behar da mendigorriraino, bakizu horko mendia. Eta hor bada kobazulo bat, eta kobazulo horretan eren sugea. Eren sugea egin beharko zenuke hil, tripa ireki, eta hortik aterako litzateke erbia, bakizu untxia bezala. Ura harrapatu, tripa ireki, eta handik aterako zen usoa. Ura harrapatu, tripa ireki, eta handik atera beharko zen dituzke bi arrautza. Hoietako batekin, niri kopeta jo, eta akabo Basa jauna. Baina ikusten duzu, ezinezkoa da, eta gainerazkoak lotuta dituzu. Ja, ezinezkoa da, bai. Ezinezkoa da, zu aguantatzea, arroputza, pentsatu zuen Argitxuk. Biharramunean, Perutxo esnatu zen. Ez dago Argitxu, ze esan zidan? Bihar espanago... Ha, egizulo! Ez, hori ez! Bihar goizean espanago... Egizu gosari potolo! Ez, hori ez! Bihar espanago... Eraztuna, arrebaren eraztuna! Ai, korri koloreko jarri da, arriskoan dago! Korrika joan zen Basa jaunaren etxera? Eta orduan, zorionez, Basa jauna aldegina zen. Ireki zuen atea. Argitxu. Hemen nago Perutxo, lasai. Basa jaunez dago. Zatoz, askatu nere eskuak. Badakin nola garaitu, baina oso luzea da. Askatu azkar. Eta orain jantzi nere arropa, eta nik zurea. Arropa tukatu zuten. Ze guapa zauden, Perutxo? Bueno, Argitxu deitu beharko dizut, Perutxo. Baina, ni orain, nor naiz? Argitxu ala Perutxo. Zu orain Argitxu zara? Orain Argitxu naiz. Eta zu, Perutxo. Hori da, zu ni eta ni zu. Zu ni zu. Perutxo, badagoate bat, eta hor gauza pila bat gordetzen ditu Basa jaunak. Baina ez dizkiot oso ongi entzun hitz magikoak. Ea zuk harrapatzen diozun, sekretua, Basa jaunari. Ni kanpoan nagoen bitartean. Azkar itzuliko naiz. Adi, zu Argitxu zara, Argitxu. Agur, Perutxo. Argitxu korrika, mendi aldera, mendigorrira. Baina mendigorrira iritsi zenean kobazulo aurkitzen ez. Zorionez, han bazen, emakume bat, pixka bazarra. Eta ari galdetu zion, emakumea ez duzu jakingo non den hemengo kobazuloa. Bai, badakit, baina ez duzu zatitxo bat ogi izango jateko? Edo zerraiko zuagian? Bilatu zuen, eta bai, poltsikoan Argitxuk bazuen ogia eta gerezi batzuk edo zer jateko. Eman zion emakume horri, eta emakumeak esan zion. Eskerrik asko eta trukean, nik ere emango dizut zerbait. Emango dizut animalien hizkuntza ulertzeko boterea. Maitagarri bat zen. Eta Argitxuk botere hori zuela, aurkitu zuen kobazuloa emakumeak esan da, eta entzun zuen 4 animalien elkarrizketa. Animaliak ziren hartza, txakurra, belea eta txingurria. Hizketan ari ziren, baina nola banatuko dugu gaurko janaria, han bazukaten, haragi puska eder bat animali baten, ezta? Eta ados jartzen ez. Argitxuk esan zien, nik lagunduko dizuet, hartzarentzat zatirik handiena, txakurrarentzat urrengoa, belearentzat urrengo txikiena, eta azkena, txingurrientzat, zuretzat txikito. Eskerrik asko, guk ere emango dizugu, oparitxo bat. Eta ze botere eman zioten, hartzak esan zion, hartz esaten duzunean, hartz bihurtuko zara. Eta txakurrak esan zion, zakur esaten duzunean, zakur bihurtuko zara. Eta beleak esan zion, hori, belea esaten duzunean, edo bele, hobesan da, bele bihurtuko zara. Eta txingurri esaten duzunean, txingurri bihurtuko zara. Sartu zen kobazuloan, gure Argitxu. Eta ikusi zuen eren suge, haundia. Tarduan esan zuen, hartz, eta hartz bihurtuta, eren sugearen kontra borrokatu zuen. Orduak eman zituzten borroka bizian, eta azkenean, Argitxuk irabazi. Ireki zion tripa eren sugeari, tandik atera zen korrika erbia. Baina orduan ze esan zuen, hoxe, zakur! Eta zakur bihurtuta, erbia baino nazkarrago, taka!
erbi harrapatu, hil, tripa ireki, eta handik atera zen, usoa. Eta orduan berak esan zuen, argitxuk esan zuen, oso ondo, bele, eta bele bihurtuta. Usoa baino nazkarrago rapa, usoa harrapatu, tripa ireki, eta atera zizkion bi arrautzak. Gorde zituen Patrikan, korrika jetxi menditik, Basa jaunaren etxean sartu. Isil-isilik. Baina, sartu baino lehen, antzegoen Perutxo. Eta antzegoen Basa jaun atearekin, bai? Sekretuen gela horrekin, eta Perutxok esan zuen. Ez dut jakin nahi zentzu diren hitz magikoak. Total, azken batean, ezin naiz hemendik mugitu. Eta Basa jaunak esan zion. Esan behar da, abrite portas, baina berdin da, hor zaude lotuta. Eta argitxu iritsi zenean, Perutxok esan zion, hitz magikoak ikasi ditut, oso ondo, baina orain, arrautzarekin jo behar dugu, eman behar diogu, kopetan. Askatu zuen anaia, sartu ziren lotan zegoen Basa jaunaren logelan. Lehendabizi hurbildu zitzaion, poliki Perutxo, hartu arrautza, eta kopetan jo behar ziolarik, potx! Ez kezkatu, Perutxo, nik emango diot. Eta orduan argitxuk, hartu abiadura, eta bete-betean eman kopetan. Eta Basa jaun gaiztua, hil egintzen betirako. Hitz magikoak, hauek ziren, ezta? Ikasi dituzue hoiek ere. Abrite portas, esan zuten. Atera zituzten handik lapurtutako gauza guztiak eta herriko jendearen artean bakoitzari berea itzulita, ezta? Banatu zuten. Herriko jendeak esan zuen, bueno, zuek izan zarete Basa jaunaren gandik libratu gaitu zuenak. Eta sari giza, zuentzat izan dadila, bere baserri puska, basoan daukana. Eta ara joan ziren bizitzera. Askoz ere hobeto bizi izan ziren baserri handi hartan. Eta Perutxok ondo erakutsi zion herriko jende guztiari, zen bezalako izaki ere, kapaza izan zela, arrebarekin elkarlanian, Basa jaunarekin bukatzeko. Eta hau alabazan, alazpazan, sardadila, kalabazan, eta atera dadila, zure etxeko txokorik goxoenean, arrautzak jaten dituzuenean.